Kaixo lagunok, hau Albistea 2.0 da, berriro nago hemen aurreko asteko faltaren ostean, eta gaurkoan hitzak hitz eta hitz asko izango ditugu. Bai, eta gaurkoan batez ere gure hitza hitza izango da. Hitzen inguruan arituko gara berbetan, berbak, hitzak, berriketaldiak eta batez ere interneten aste honetan topatu ditugun hitzak. Kaixo, gaurko hitza da ospakizun. Ospakizun gaur gaurko hitzaren bigarren urteurrena ospatzen ari garelako. Baina zer da gaurko hitza? Gaurko hitza sareko ekimen bat da, duela 2 urte hasitakoa, eta helburua izan da beti, euskararen presentzia sare horretan zabaltzea. Orduan, egunero hitz bat altxatzen dut euskaraz, hiztegi ezberdinetan begiratzen dut, nola esaten den, azalpena, sinonimoak, kontestuan ipintzen dut, eta argitaratzen joaten naiz. Eta hauxe, 2 urte hauetan xelebrekeria ugari gertatu zaizkigu. Eta denek erakusten dute sarearen indarra. Adibidez, behin bota nuen Twitter bidez, beste hizkuntza batean ikusi nuela gaurko hitza, baina ilustrazio bidez edo ematen zutela. Eta Pernangoñi komikigileak bere burua eskaini zuen euskaraz ere horrela egiteko. Egon gara, denboraldi batean, igandero, berak bidaltzen zidala ilustrazioa eta nik bideo bat atontzen nuen, gaurko hitza nik grabatuta ahoz eta bere ilustrazioarekin. Mila esker, Fernan, izugarria izan da, zurekin lan egitea. Horretaz aparte, beste xelebrekeria bat da, nik ikusten nuen, egunero botatzen nuen gaurko hitza Twitter bidez, eta norbaitek, pertsona batek botatzen zuen, retuiteatu egiten zuen, hau da zabaldu egiten zuen hitz hori, baina ematen zuen euskeraz eta japonieraz. Gerora jakin nuen pertsona hori Mark Adler amerikarra zela, Texasekoa, eta berak, jarraitzen du ematen egunero gaurko hitza euskeraz eta japonieraz. Beraz, horrelako gauzak gertatzen dira. Kaixo, Naiara Pérez de Villarreal naiz, eta beno, gaurko nere hitza elkarlana da. Nere gaurko berria da kutuna. Eta kutuna da gauza hori. Kaixo, nere gaurko hitza itzulera da. Gaurko hitza da losintxa. Gaurko hitza da pinpirinpausa. Kaixo, gaurko hitza euria da. Eta euri mota asko dago, ez da, Xabi? Adibidez? Zirimiria. Erauntsia. Langada. Zaparrada. Euri jasa. Prezipitazioa. Odol euria. Erradioaktiboa. Azidoa. Izozkorra. Eta askoz gehiago. Nik gustuko dudan hitza gogoa da. Kaixo, gaurko hitza, atari da. Baina atari hau ez, atari hori, agur. Gaurko hitza laztana da. Gaurko hitza da. Olgetan. Gaurko hitza da txolopote. Bizkaian erabiltzen da batez ere hitz hori, hiztegietan eta ez da erraza aurkitzen, baina nik inguruan askotan entzuten dut, eta esan nahia da apur bat, nahasmasa o, sekulako desordena dagoenean, edo gauza pilo bat, zarata handia, holako gauzei esaten diogu txolopotea. Eta zein da zuretzat gaurko hitza, Patxi? Nire gaurko hitza telebista izango da. Izan ere, telebista bada kontu bat ematen duena desagertu egin behar dela agian edo eraldatu, baina telebista garai batean zuri beltzekoa zen eta gure etxeetara sartu zen. Gero koloretako bilakatu zen, kolore askoduna, eta gaur egun esan dezakegu digitala dela. Eta horregatik izan duen bilakaeragatik hitz hori aukeratu dut nik. Eta zuk zein aukeratu duzu, Galder? Nik horrekin jarraituz gaurko hitza internet da. Azkenean, internet bitartez ere, telebista ikusi daitekeelako, internet bitartez berrietaz, egon gaitezelako informatuta, edo internet bitartez horrelako, eguneko hitzak ere jarraitu ahal ditugulako. Eta aste honetan ere hitzen uberan ezagutu dugu literaturari buruzko atari digital bat, Oier Guillan eta Uxue Alberdik sortu dutena, eta besteak beste, ba, literatura izango dute aipagai, elkarrizketak, hitzak, jolasak, kantuak, eta beste oso oso atari interesgarria hitzen ubera hau. Eta hitzen ubera hau eta gaurko hitza ez dira hitzarekin loturiko gauza bakarrak, izan ere hitza berriak ere aurkeztu dituzte herrialde ezberdinetan, baita berria.info berria eta beste hainbat gai, ezta? Bai, besteak beste berriketaldiarako gai desente baditugu, berria info berria ezagutu dugu atzo arratsaldeko 4:00 aurrera, baina ez dira hor geratzen nobedade guztiak. Izan ere, ba, hitza.info berriak daude, berriak eguneratu du bere egunea, eta batez ere, ba, komunikazioaren buelta bat gehiago lortu dute aro honetan. Eta berriketan.info aurkeztu da, eta galdetu diogu Gorka Julio garatzaileari ea zer den, eta bertan erantzun digu, azken finean hau berriketak egiteko modu bat da. Eta hala esaten digu, berriketan.info informazioan oinarritutako komunitate bat da, informazioaren jario azkarra bideratuko duena. Plataformako erabiltzaile bakoitzak profil propio izango du, eta profil hori automatikoki Twitterreko eta Facebookeko norbere profilarekin lotzeko aukera egongo da. Gailu mugikorretan erabiltzeko ere prestatua dago berriketan komunitate hau. Informazioa edozein tokitatik jarraitu eta sortu ahal izateko aukera gero eta handiagoa dago. Bai, eta azalpen horri, ba, gu eskertu eta gure profiletik ere eman diogu erantzuna, nahi duenak, ba, berriketan.infon jarraitu dezake berriketa hau. Beraz, albisteak 2.0 ere berriketan info sare sozial horretan dago eta jarraituko dugu egoten eta jarraituko dugu saioak egiten. Eta honezkero hitz artean, hitz aspertu honetan heldu gara saioaren bukaerara, baina saioa ezin bukatuko dugu, ba, bideo gomendio bat gabe. Eta bideo gomendioa hitz berri bat da. Askotan hitzokei horietan, ba, asmatzen diren hitzak edo lip du eta modan jarri dena. Eta, bueno, aste honetan ezagutu dugu Katalunian egin duten lip dub marka hori edo munduko handiena, baina beste xumeagoa jarriko dugu eta da Altsasuko gaztetxeak eginiko bat, ba, euren 20. urteurrena ospatzen. 20 urtez eta aurrera!